Jaun Andreok eta esaretenok, ongi etorri Maketo irratira. Gaur, Josu daukagu gurekin! Ongi etorri Jaun Andreok! I'm back! Zeran zozie, gurutxeto noiz egin gizon batekin? Bai, Oso kuriosa, eskolta gehiagi zituen. Bai, Peio Reparaz. Ah, Peio Reparaz. Bai. Gainera, auto kurioso batean zijoan orain kalera. Bai, ez? Bai, oso zuria, altua, bai. Eta zeukan jarritan plan matrikulan. El Papa. El Papa Repara. El Pope. Popper. Bueno, aspaldiko. Zelan zaudete? Duela asko ez garela batzen hemen, 3. Bai, ni orain dela 2 Maketo nazela ateratzen. Ja. Ni ja hemen nago, ja ez nahi joan. Ja, uste doruen nago zinela. Hori da, komentatu zenuena duela podcast batzuk. Bai, horregatik, orain dela podcast batzuk ja ez negoen eta orain banago. Bueltatu da. Bukatu du bere transizio prozesua. That's nice. Eskerrik asko. Bueno, zelan. Eta zelan bizitza, orokorrean. Holan, Ondo. Early resumer. Pues nahiko ondo joan zaigu TikToken, no? Gustatuko ditzaidake honi buruz hitz egitea. Vale. Joe, begira, ostras! Neukan plan ikaragarri bat Maketo bakterako, baina astu zait egitea. Vale. Nahi nuen egin un Maketo hater. Eta ekartxa honen markatuta gure lehengo haterra. Claro. Ez que gertatu da. No, hau irakurri behar dut. Irakurri duzue biek, ez da? Bai. Vale, pues zuek pizkatu bikatzeko duela gutxi, igo genuen Spidermanderren maketoa bere garaian eta bihurtu zen medio virala. Bai. Eski zidudien emango zenia nur pizkat. Eta sin más, bihurtu zen virala. De hecho, hor eduki genuen komentario arraroren bat, baina ez gugana. Ez gugana, ez? Orokorren kontzeptura. Guperez... Osea, Baldomeraren agu jaso genuen, guk ez genuen asmatu. Zen hori da, pizkat kontestuan jartzeko, Spidermanerek azaldu zigun nola esaten den Vladimir una paja y a dormir euskera, ez dela Vladimir... Baldomera, bastan astindu, eta Baldomera, hori da. Eta, atera ziren, komentario batzuk, esanez, hori ez dela oso apropos esatea, azken fina dela como pizkat machista. Suposatzu, hori ez du esaten era zuzen batean, ez du esaten machista dela, baina esaten du Baldomera emakume baten izena dela, eta orduan interpretatu dezakela jarrera machista-txat. Eta esen gure intentzioa. Osea, uste dut... Merliren intentzioa zen, konkretamente. Exacto, osea, Merli machista da. Merli machista da. Hori da, Maketo irratia emez hasi izan arren, pero ez du esan nahi Merli. Ez du esan nahi, machista garenik, porque Maketo es Merli bai. Eta Spidermaner ere bai. No, baina... Borratu dizkiote TikTok guztiak. Bai? Borrau dira, Instagramen badago, baina... Zergatik, azaldu zergatia. Kaldetu barnio, baina ez du zergatitzen. Sin más, komentatu zuen, eta gainera ez dakit norka azaldu zuen hemendik, en plan, eta nor daki Baldomera. Claro, Maketo Trans Rights, beti. Hori seguro gaude. Nor daki Baldomera neska, mutilla, edo esbitarra badenik. Hori da, orduan, arraro komentatu zigutena. Baina geroago igo genuen beste TikTok bat jokinekin batera, Elizan grabatu genuena. Bai. Eta, apur bat, gai pikante bat iburuz. Bai, pilpilean zegoen gai ederro batei buruz. Eta komentatu zigun... Gainera, ziren como bigai bata historikoki pilpilean egon dena, eta bestea gaur egun historikoki, ez gara zonan gauzak hilatzen. Claro. Eta, komentatu zigun, hau, ez dakit usuarioa jartzen. Erabiltzailea, ez dut esango, ezta? Pako 40. Zer zauz, en plan, mutu? Ez que negon probatzenea zenbat denbora egon nahi zen ezer esan gabe zure kontratu gabe, en plan... Zenbat denbora monopolizatu dezakezuen denbora. Ni kontratu naiz, baina esan da, en plan, pues, ez du nahi txegin. Irakurri. Gainera, justo komentarioa. Los del idioma milenario Real. Que se traban cada 3 palabras... Es bat, es bies, iru. Y se tienen que parar para saber seguir. Si fardáis euskera, por lo menos aprended a hablarlo. Emoticono de risa.
mundiala, con... ¡Hola, tu cosa A lo ver, de- se parregarria, Esan dunean lo de no sabéis pasar sin pasar, hasi esan du? ¿No? No, si tardáis es que va por la aprender, pero eso es No, beitu, esaten du. Y se tienen que parar para saber seguir. Ah, ja, baina eske... Baina nik uste dut, hau Gainera esan- bideo hori bideo ikusita dela ikusi duzu bideo, ez dakit goratzen zaigu, bueno, zu bizi zenuen, bera. Bai, Ikusi ikusi oso dut. gotzen Baina ez gara geldi, osea, egia da, Seguro ni trabatzen naizela. jokin hasieran, Bai, azten zarenean, Jesus judutarretik. bai, baina egiten ditu gestikulaciones, osea, ulertzen nik da. uste dut ez zinela, osea... Eta jokinek nahiko hasieran ondo. pentsatzen, osea, azten da pentsatzen erlijio desberdinak. Eta horregatik azten da, musulmanak, judutorrak, baina hori ez da euskaraz ondo hitz egiten, eta jokinek euskaraz ez badaki, Vamos. osea, vamos, osea, gu, bueno... Honek zebia dauka, nik uste dut... Ez. Total. Esan behar dabe bai, se tienen que parar para seguir, ematen du apur bat esaera zar bat, no? A veces hay que parar para saber seguir. Hori da, guk pentsatzen dugulako esan nahi duguna. Hori da, guk ez dugu lehenengo guk ez dugu burutik pasatzen den lehenengo gauza esaten. Zuek ez? Eta hori da makete Vale. errateko. Eta gainera, emotikono, baina ez emotikono de risa horrela dagoena da, horrela dagoena. Claro, Osea, zeratik. tipo hori hiltzen nahi da. Claro, se besta esa marchateke, tu, Vaya boda, tipo, Eta. Vale. Gero, pues sin más, duela egun batzuk geroago, pues virala bihurtu zen, pues Twitterren los mundo chiquito, ez zait irten. mundo chiquito. Mundo Today. No. Es, no nada mítico el mundo de Piblas. Barrio Sésamo. Barrio Sésamo. Mundo chiquito. Bueno, pues sin más, meme bat. Vale, bihurtu zen, eta, pues, bilakatu nuen, euskara adaptatuz, eta, pues, igo nuen, pues, sarri abestia. Sarri-sarrana, bai. Sin más. Esan barra dao. Hain gufi izan, osea, pentsatzen nuen ironikoa zela memea. Ironikoa. A ver, es que ironikoa da, no? Bai, no? Osea, como, zergatik ez da. Vale. Es que, Osea, hain... Osea, gainera, abestia atera nuen zure Nightcoreko kanaletik. Ba, sarri... da el sarri Nightcore. Nightcore remix. pues es... Baina nik uste jendeak ez duela, osea, jendeak eman dionean like esan duen, buah, sarri temazo. Claro, osea, nire intentzioan zen en plan broma de jaja de romería abestirik onena, gainera hartzen duen plan. Sí. The best song you ever heard, no sé Pues qué, sarri, eta gainera, pues, en versión Nightcore queda más goofy todavía, Bai, ¿no? Orduan hori zen el meme, eta... Ni, hori, esan barra dut, que da, lokura bat, nola, populatxoak jaten ditu memeak, en plan, low effort gehien duten memeak, Bai. dira, arrakasta egin dutenak, pero exagera, osea, sortzen duzu, literalki sortu den meme bat, osea, gaina egin dakite ondurela, sortu den meme bat, pum, kentzen dituzu, lekuak, eta jartzen duzu, Eibar? Eta jendea, Dios santo! Lokalismoa! No, baina, egia da, justo... Hazten duzu aburto, En plan, memerik simplenak dira gero, porque gainera, meme horretan pentsatzen ari nintzenean, zen en plan, ze abesti jartze du, no seke, nire intentzioa zen, pues, ipintza, pues, es que, claro, ze abesti euskalduna da meme. Claro. Porque, claro, egia da, orokarren, en plan, meme abestiak pentsatzen, Ondo aukeratu. pues, etortzen zaizkizu burura, orduan, irutu zitzaidan abestiona, bueno, sin más. Honen arira, komentatu zigun, beste gizon batek, Vale. Internauta batek. esanez, Internauta. no le doy like, hola Nirachita, like. Joder, tú, qué mierda, No le doy like porque la canción tiene que ver con... Conjugación copulativa. Hori da. Kuriosin, sin más. Gainera, eske grase egiten dit, gizonak rollo, ez dizut like emango. O negatik. En plan, como... Pero militantzia erakusten. En plan, Baina iruzkinetan komentario hor da, justificatzen, bai. como, ikusi dut,
eta ez dizuet like emango. Eta jakinarazten dizuet ez diola like emango. Seguramente que engagement gehiago eman digu iruzkinagatik. No, es una locura, No, baina, egia esan da, gustatu zei, porque bihurtu da como foro de debate, gure... Bueno, komentario gehiago daude? Daude hogeita mar komentario. No, es una locura, jendea kasi da. O sea, ez dakit bainat zabaldu aldezakezun ikusteko zenbat dauden, dauz pilo bat komentario, ezin zabaldu, que kasalea. Ez dakit Instagram deko zuen. Ez dago internet. Si se inicia sesión no se puede ver. Justo, ezin duzu bilatu makete erratia eta no, ikusi. Instagram ez dut ezetz. Ez dakit nola da. Eta jendea debatitzen... Baina dauz pilo bat, baina eske gainera ez dakit nor, ez dakit, suposatzen dut izan zarela, berriz ere erantzun diozu. Bai. Orduan izan da como seguir la polémica. Claro, nik, komentario ni, de no le doy Toda like. memea. Zuek entzuteko. Batzen ikusten dola. Sí, mandit como paranoia. Bai, ikusten da. Bueno, bestela gero jartzen dut en postproducción. Vale. Bueno, sin más, erantzun nion, honi, esan en plan, pues jarriko classic meme de internet de Doraemonena bestia, gora eta gora beti Doraemon, sin más. Nah, es que tú Classic meme, Twitterren agertzen dela, el meme de @guardia civil. Josua Sanser, esan bardot, baina oso ona. Bueno, pues komentario horren arira, gizon hau hasi da, pues, pilo bat esaten en plan, bai, humore aldetik jarri duzu komentario hori, baina komentario hori ez da humoristikoa. Ba, nahi duzu Ez dago ironianik. Osa, esaten du, gainerazten da. Catetos como tú, Toma. pum. Sois los primeros que lloran cuando les mencionan el cara al sol o la Guardia Civil. ¡Guardia Civilla! Espero que nadie de tu familia acabase en la cuneta con un tiro en la cabeza. Pues de hecho es posible que sí. Ni de Norbait seguro familiako batek uste dut bukatu duela kunetan, baina ez horregatik. Vale, eta hemen, vale, hau da literala, irakurtzen ari naiz, komentario bat, hemen Twitter, Instagramen dagoen komentario bat, irakurtzen ari naiz, hau ez da, nik esandako zerbait, hau ez da... Komilla ireki. Komillak irekitzen ditu. Presuntamente. Komillak irekitzen ditu. Honek lehitzen da Lucas Martín, LUCASMARTIN. O sea, Lucas Martín, baina lehenengo U, lehenengo A, eta azken I, B, bitan. Eta da Lucas Martín, todo junto. Edo nork bilatzeko. Vale, eta honek jartzen du, Lucas Martín, más bien mataban guardia civiles. Ja. Gora eta. Cierro comillas. Hostia, Lucas Martín. Cierro comillas. Pero era Instagram. Bai, hori da. Es que, o sea, TikTokin hori esatea como que TikTok normala da, baina Instagram hori bastante potente, ¿no? Ez dakit, ez que ez dekot Instagramik. O sea, Twitterren adibes hori normala da. Bai, no, Bai, Twitterren bai. Instagramen bai, eta gainera Instagramen tipo gauzak arrazistak pillo zebatzen dira eta meme bat dago, non jendeak esaten du, komentarioak TikToken, ai, no sé cuántos, komentario Instagramen, Bai. Bueno, gero dago, beste bat esaten duela, claro, o sea, abeste horretan ez dutela inoiz esaten gora eta. Orduan, esaten dio como de, no sé si estás enterado. Ez dutela esaten gora eta orduan ez dagoela como esta cosa. Tema nada polémico, orentxe, verdad, lo que estamos discutiendo, ¿no? Pero bueno. Eta gero, hemen komentario estrella, hau da, jendeari gustatu zaion gehienetarikoa, izan dela, norbaitek, bat, ogia saltzen dut, deitzen dena, da, meme kontu bat orduan, bueno, ez da kataz horik, gehiagirik esatagatik. Esaten du, Lucas Martín, yo le doy like por eso, no somos lo mismo. Ni horrezatik ematen diot like, ez gara berdinak. Eta gero dago, guapo, porque hasten dira como eztabaidatzen de gizon hasten da saltzen abesti hau, dauka como trasfondo terrorista. A ver, maketu erratia, gure iruzina bihurtu dira, eztabaida soziopolítico. No, nire iruditzen zein primean, beti egiten bada, errespetus. Errespetus? Uste dut errespetu gutxi dagoela. Baina, errespetus egiten bada,
bihur dadila nahi dutena, vamos. Baina, bueno, simaz, grazia asko egin zidan, gainera, Instagramen sartzen naizen bakoitzean, beti ikustu dut komentario berri bat dagoela. Eta, beti. me flipa egotea interakzion, en plan. Bai. Sortu dugu komunitate bat. Osa, salo bero bat guretzat, Komunitate fatxan. Lortu dugu. No. Eta, bueno, ikusi nuenean gure lehengo hater komentarioa, beretan, eguna, bai, aldatu zidan, gainera, afaria heldu zenean, esan nien hiru gurasoei. Gaur gertatu zai gauza eder bat. Barnetik eta kanpotik alaitu nahuena. Eta esaten dut, hater bat dugu maketo erratean. Eta nire aita, zerra hater? Eta zure aita, I'm a boomer. Eta zerra hater eta ama esaten, Jose, mesedes, nola ez dakizu zer den hater? Eta nire aita bera salduko dizu zer den hater bat. Eta zemaz, grazia egin zida en plan esatea, pues begira. Gorroto, gure lengo gure duela saio batxotako konbidatu, bai. Baina, bueno, sin más, posik nahuela. Bai, kendu dezakezu hori, Julen, izateko eta. Eta, bueno, sin más, hori da, como gertatu, beste gauza bat, oza, ja, ez dakit honen inguruan gehiago sakondu nahi baduzu. Bai. Bai. No, baina, gustatuko ditxadeke be, justo guirurak izan ginerako, nola bizi zenuten EITB-ko konkista. Ojo, Ez que hau da gai bat. A ber, lehenago, nahiko sentitu nintzen arraroago, lehenago, saioa bertan baino. Bai. Saioa bertan nahiko eroso. Ez dakit ze impresioa eman genien, STB hor zeudeten egin. Baizik eta Donostitik hitz egiten ari ziren, oiek. Ez dakit ze impresioa eman genien. Porque nik uste dut ondo hasi ginela, plan... Eta ondo bukatu genuen. Ondo bukatu genuen, baina... Ja, amaieran hasi ziren gu mosten apur bat, como... A ver, baina, dekotea, agabos minutu, orduan normala da mostea. Bueno, hasi baino lehen, pizkat hasieratik historia kontatzeko. Bai. Berandu heldu ginen EITB-ra. Fuck it, man. Fuck it, EITB. Fuck it. A ver... Fuck it, EITB. Fuck you. Fuck PNV eta fuck EITB. Gonbidatu berriro. Hijos de puta. Ahora coges y lo cortas. Irten ginen ordu erdi lehenago gure etxetik, joan ginen, eta bueno, heldu ginen 5 minutu. 5 minutu bera. Eta 5 minutu eta gainera... 6, bere zen, saioaren aurretik egon bar ginen ordua, baina lehenago eta... Hori da, gainera egon ginen ordu erdi txaroten guzartu arte, vamos, de sobrísima. Eta, bueno, si vas a subir, ni esan berra dago hasieran, orduri negole edo, como, ez dakit nola abordatu guztiago, baina gero uste dut, como que me desenvolvió. Nik esan nuen, tío, ojalá itea maketo horrela, en plan, bakoitza mikrofono, sería increíble. Ja, super, gainera kaskoekin. Kaskoekin. Eta, top moment, claro, Martin egon zen, saio guztia performance eginez, claro. Bere, gainera, esen ezer grabatu. Argazki bat egin zuten. Argazki bat, ez dakit non dagoena, por cierto. Saiatu naiz bilatzen argazki hori, ez da existitzen argazki hori. Hori izango dute badazpada. Baina, a mí lo que me ha alucinado es sartu ginean hor como grabaketa gelara, zen como gela txikitxo bat, eta hor sartzeko gela txikitxo horretara, bueno, ITB cada oficina me daba como erraldoia eta guztia irekita, tipo, jendadeko como bere maia, bere kubikula. Hori da, como kubikulo de Charles Chaplin. Baina dena nahiko como handia eta irekia, Super handia. Eta ordun, sartxakoan, oraindik ez neuka gauza jarrita, ez genuen, claro, eran gintuzten elengo gora, ez dakiz zer, eta orduan, ez genekien nola gijoa zen edo, hasiko bazen edo, egongo bazen norbait hor, bueno, estaba un poco ahí, eta gero ja, sartxakoan, jarri... Joder, qué susto! Jarri nun guztia outfita, eta aterarte, bueno, inoiz bez, osea, ez egon momenturik norbaitek edo nork zerbait galetu ziana, tipo, zergatik amatzazu hori, edo, kendu hori, edo, ese momentu bat.
De hecho, ez zukik, ez du Niri kontatu zera. zenean. Atera Baina zela... kontatu nintzen baina nire ziaten, ni joan nintzen, behatu nion, Baina nire begitara, segon gurekin itxekiten ari zen buruzoiari, eran gauzak erantzuten supernormal, onela jantzita, eta besteak, pues sí, no sé qué, no sé cuánto. Curioso, que guapo. Emnan, berdin zitzaen bere Baina gero atera zen, Gero, atera zen, beba regarri izan behar da, ezagutzen ez gaituen pertsona batentzat Bai, ikustea hori. Eta atera zenean, pues bere kide bati, pues esan zion en plan, como... en plan, claro, Gainera gu lertzeko, kasi, porque ayer... iBooksen chat, porque claro, igual ditugu entzuleak iBooksen eta ez dut ulertu. Bai, claro. Egin ditut como gestos, egin ditut gestuak de... baina, zer darama aurpegian? Nor daki, ze kuriosoa. Baina hau egiten eskuekin, bale? Zuek ulertzeko gure iBooksen Oiesan urrun hortalunez genien entzute mañana. Horrelako esan zuten. Claro, hori da, Tipo, así más. que llevo la cara este. Seguten visitarien txartela. Como que sentitu nintzen garrantzitsua. Ja. Momentu batean. Esan da, no, oso ondo gonginen, eta hitz egin genuen ondo, Bai. 15 minutuak ez Gainera, ginen. irurekin zaila da egitea, elkarrizketa ondo eta nahiko ondo banatu. Eta oso ginen. barregarrak izan ginen. No, Osea, bai, por bai, favor, bai. gara, por favor, tan komedia. Bai. A ver, nik entzun dut berriro, Gara graciosísimo, es que biz. momentuan pentsatu nuen barregarrekoak izan ginela, Gainera daut, como chiste onak, momento intelektual Martin esaten, supernia, no sé qué, no sé Bueno, cuánto. bai. Gero zuk esaten algo de Vietnam, Maqueto. Hasta aquí un... Maqueto Vietcong. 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 En plan, ja. Esan behar dut, research egin zutela, Como de research. Tipo, jarri bilatu zituzten, zutela. jarri zituzten Hombre. bideoak, Bere lana da. A ver, A ver, egon gara... Gu ez gara horretaz bizi. Osa, No. haiek irabazten dute dirua hori egitagetik. Un baina esan mínimo behar de dut, investigación. aurrekoan, ez ekiten ez da... Baina es que aurrekoan éramos unos enchufados. Ja. Aurrez gara entzufatu. Ez gara enchufatu. Aurrekoan izan zen, bihotz eskertzen dugu, baina Arkakusok lan egiten zuen saio horretan, eta komentatu zien, bertako langile, en plan, ostra, ezagutzen dut euskal podcast bat, sari bat irabazi duena, elkarrizketa bat egingo diegu. Claro. Orduan, normal hori mor Baina egin zuten, como, izatea. jarri zuten hori, que esaten zuen, que zuk orkesten zen un modua ematen zuela Good Morning Vietnam. Ikusi behar dut pelikula, oza, daukat curiosidad. Bada, Porque Robin es Williams bueno zuten, entzunda. Good Morning Vietnam. Eta zuzala, zuzaten. De hecho, erakutxe nion nire aitari, rollo, ezagutzen zu pelikula, porque Claro, igual da como bai. cine de Bai, culto. bai, así. No, seguro baietz. Pues no le vino. No. No? Nire O sea, Bai, orain como a famatua, priori ez nion irudirik jarri, izan zen bakarrika hotza. Ez zitzaion ezer burura etorri. Como- Nire aita esasun... La clásico. Klasiko. Zuek Claro. ikusi duzu pelikula? Ez, baina- baina entzun dut. Ni los chicos del maíz entzuten nuenean, daukate abesti bat hasten dala Good Morning Vietnam. Eta orduan horret... Eta gero beti jartzen dute bai, kanta berdina. Que gero kanta hori erabiltzen da askotan, la de... Anda, Simón... Ni ezak izen dela, verdad, pero... La mítica canción de Guerra de Vietnam. Ni gustatu zitzaidan gauza, osea, gehien gustatu zitzaidan gauza izan zen, bueno, galetu ziatela Funko Popei buruz, eta ni Super lortu nun botatzea hor la pildora, la red pill, pildora gorria, realitatean dagoen guztiei harrapatuko zutenak, eta esan nun, bai, Funko Popa, baina orain, ez dakit nola esan zen, como que Jarra batean sartuta dago, alako zer. bai, jarra batean sartuta dakala. Ez dut No, ulertu. no. ¿Cómo que se suele harto? Benetan ez suele harto. O sea, Ez a ver, dakit Funko Popa... De aquí el meme de la jarra. Espera, bueno, de aquí es Nik bai. Nik ez dakit. Aquí la jar. ba hori da. Ah, Claro, porque sartzen da hor eta se llena de vale, ADN. baina Funko Popa bat izan behar da. Ez zerta, izan behar da figura bat. Hori da, Ah, figura baina bat. Funko Popak justu sartzen dira ondo, eta orduan da, egita la jar. Eta orduan, karo, esatik jartzen zen un un garra, eta irratiaz. hori irratian dago, Hostia, itxe, sartuta. Osa, baitik Kumjar egin du kumjar bati buruz. Es que, gonbidatzen gaituzte 15 minutu hitz egiteko Euskal Irratia eta hitz egiten dugu del Kumjar y del League of Legends. Es que Nah, es esto duro es- de cojones, no, hasta esto- esaten, bai daukat esto- Funko Pop del 3 dela, bideoko baten inguruko el League of Legends, Esan behar dut, erakutsi zituzten bideoa justo, ziren, igo genituen azken bost TikTokak. Bai, Orduan egin zuten un poco research, pero bueno, esfuerzoa
inoiz ez Hor dugu da, hor da. jaso horrelako atentzio. Ez, egia esan da ez. Osa, gonda, EITB-ko langile bekario bat, Bai, hori entzuten. langile gizajo bat, Bai, esplotatu dutela. gonbidatu ez oso guapo ongo litzateke bekari hori ona ekartzea. Eka nola deskubritu dezakegu Claro, izana. claro. Pues ezin dugu deskubritu. Es que era super triste. ¡Comunicao! Becarios, gonbidatu zau. Igual beraik egin dute, ez tampoco ez dute. Bueno, igual ez. Aurkezlea ez. Aurkezlea heltzen da eta irakurtzen du gidoia. Baiteke. Baina, bueno, gustatuko litzateke hori berriz errepikatza. En plan, guapo dau, horako esperientzak, platora gonbidatza. Klaran, telebistara. Irratira ja, bakit irrati bat garela. Baina, Txikitzeratzen Claro, zaigu, claro, claro. hay que trascender. Guk, MP3 apartez, MP4 izan gaitezke. Wow, Plus one. gehi bat. Guapísimo. Baina bai, de hecho, y a ver, yo qué sé, Telebilbao, Amaika Telebista, Amaika Telebista nik uste dut garela prototipo, Amaika Telebista da bateko. Arkakuso egon da askotan Amaika Badaude Telebistan. podcastak eta nahiko ondo daudenak Amaika Telebistan, Lan, Amaika Telebistan uste izan gaitezkera como... Qué buenos chavales. Baina, esan barra dut, ez dut nahi komentatu hau zuzenean, Bai? baina ez da hitza, madikatua gauz, ez da hitza. Baina azken aldian, bakarrik kasu bat izan da, utzi gaituzte como pasaus. Ez dira, ez dute etorri nahi maketu erratira. Kaptamos, esan nahi Ah, dut. bai, esan nahi dut, bai. Ez kriston bazioak nik dut. Bueno, a ver, dau, Gonbidatu batzuek, gonbidatu genituen, eta no, beraiek, sartzen gara, egiten dugu beef. Ez, porque dira majos. baina ez esan. Ez du esango izena. Porque majo dira nos caen bien. No, ni esaten Eta ez dakigu ze gertatu den. Esaten badidate orain, joan nahi dugu. Eta Por esaten mí, da. perfecto. Perfecto. En plan, alfombra roja y todo. Y esten dut nire trasterotik eta kartzen dugu. No, baina izan zen kurioso, batzuekin hitz egin genuelako, esan ziguten, vale, eskerrik asko gongo Beraiek bideatik. bota ziguten followa. Idatzi genuen... Informazio gehiagin. Nire ustez. Bai, Bai. vale. A ver, ez dakogu Mosto. fan tan locos como No, para que no, busquen no. hori. Baina, sin más, idatzi genien esan ez, etorri nahi duzu eta esan ziguten, bai, guapo, eta esan nien, vale, itxortuko dugu, egunen bat, tal. Eta joan ziren, baina eso, na? No, hori da, overstar. Corta, vale. Estamos quedando como un autobif, como innecesario. Autobif, totalmente Baina, nik uste innecesario. dut, horrekin nahi dut hilatu, daukagula nire teoria, a ver si lo compartís. Bai. Hasieran, pentsatu zutela rollo, que guapo, vale, joko gara. Eta gero, haien ezagunen bat, edo representante de la cosa ser, esan ez Jon Arra. Nik uste dut ez dela inkomplikatua. Nik uste dut dela mi teoria, en plan, hobeto ez Jon Arra. Nik uste dut, Zuek hasieran esan ez duzue. zutela ondo, eta gero Gero hitz egin zuten, No, eta gero esan hitz egin zuten- zuten haien artean eta esan zuten. Pues igual igual- ez gaude oso eroso, baina ez gugatik, que igual beraiek ez daudela eroso. Hombre, gugatik izango da, porque bestela. Bai, puede ser. Pero digo que es concretamente porque gara unos mierdas, igual porque ez dugu pegatzen. Es que ez dakit baden, porque somos mierdas, en plan, ez gaitu ikusten. Eta bebai, osea, adibidez, Agian ez dute denbora zautu nahi gure podcastean, eta nahiago dute joatea beste batera, por tema números. Bai. I don't know. Edo ez dutelako nahi gero gauzak hilatzea rollo... Baldomir, no, a ver, pero bebai esan behar dut que, adibidez, lehen, osea, orain adibidez joan ez dator hainbeste maketu irratira. Bai. Orduan, uste dut que estamos quedando un poco podcast de hombres. Hori egia Eta da. hori, kezkagarri iruditzen zait. No, ni tibe. Osea, me atormenta el sueño. Betidanik izan gara hiru gizon, en plan, no podemos subir Ya. esto. Ezin Baina, dugu honetatik saiatu bargara apur ihes bat... egin, osea, imposible. Gauz tiparrako bihurtzen. No. Es que, iago naz pizkataratago, pertsita bihurtzen hori gara. Jordi Wild. Jordi igual oso goian gara. Ez que badakizue, ni bere garaian ikusten ez dakit tiparrako nesbait Dakizu- ikusten. Osea, guetako bat
bota bar dugu, eta sartu... No, baina, eske, tiparrako egiten zuen como tipo elkarrizketa batzu dela Bai, 5 preguntas 5 preguntas personales. Alako zer. Terrible. Eta egun batean elkarrizketatu zuen Ro en la red. Soy Ro en la red, Ro en la qué? Bueno, sin más. Bai. Eta bukaeran, bost galdera horiek amaitu ostean, uzten die gonbidatuari egita galdera pertsonal bat tiparrak hori. Eta Ro en la red galdetzen dio, zergatik ez dituzu emakumeak gonbidatzen? Toma! Hori da, porque bera izan zen lehengo emakumea. Bai. Bere. Eta karo, egin zuen en plan, ostras. Odio a las mujeres. Espera, odio a las mujeres. No, baina tera zen ez, ostras, pues, ez da irten como emakume, o sea, ez da, claro, zuen esan, en plan, porque de las mujeres en plan, no ha surgido, ¿verdad? Como, claro, no ha surgido. Ja. Nik uste dut que Piti parrako. hori bai faktore bat izan daitekela. A ver, egia da, Vale? Bueno, O sea, pero saiatu eso- bar gara, o sea, es porque gu a ver, majoa gara, vale? Ez dugu minik egiten, eta digo que ez da gauzak, o sea, nik uste dut ez dugula aldatu behar zer egiten dugun, baizik eta nola aurkisten garen munduaren aurrean. Ez dakit ulertzen duzu. Bueno, zer, atera bargara con traje edo nola da. No, baina ez dakit. Pues igual A ver, gonbidatuak no, egin behar duguna da, gonbidatu horretan jendea. gauz, pero jendia... Gonbidatu jendea, porque Claro. gauz, como que bukatu zaizkigu gonbidatuak, edo Ya. hori da como la sensación que me está dando. Bai. Eta gauz como norbait etortza, baina ez dugu ezer egingo. Hori da como Bueno, horretan gauz, no? horretan gauz teoria. Baina egia da Euskal Herria. Osea, si ez da handia. Eta gu gauz eskatzen gonbidatuak Bilbora etortza. Ja. Dekogu los huevos gigantes. En plan, Bueno, pues en horregatik plan, zaitu bargara gauz, apur bat. gauz eskatzen, en plan, bai, etorri Bilborrokera. Etorri, de hecho, Que igual nire izan daiteke etxera. hori beste faktore, bai. Es que uste dela faktore oso importante bat. Rollo... Edo igual esan Ahora- zuten, pasatzen bagara Bilgotik esaten diegu. Claro, hori da saiatzen ari garena, baina uste dut ez dela como helburu oso ona. Osea, egin barko genukena da hartu... Ara joan ez. Ara joan, haiek bizi diren Nik tokietara. uste dut bebai, que hobeto funciona. Eta uste dut guapo legokela hori egitea. Claro, apur bar maketo txango Bai, moko bat, ez? Azteko gure Bueno, maketo de hecho, tu. pentsazte genuen horrelako zeo zer. Egitea, gonbidatu baterako. Egin barko dugu. Egin marko dugu. Egin barko dugu. Ni? Ez dizut konbentzituta Prest nago. ikusten, Martin. No, ni iparraldea joatea gustatuko itxadeke. Bueno, iparraldera. Osa, etxiten ez iparraldea joatea, no? Bai. Bai. Iparraldera edo Nafarrora, Nafarroara, pendiente dugu. Bai. Ez que me da pila bat, oza, Edo Trebiñura. Totxo. Donostin bedauz batzuk. Ja, baina... O sea, es que en verdad No, Donosti errazagoa da. Gasteizen, Errazagoa da. Gasteizen be, o sea, Gasteizen además, Donosti edo Gasteizera joan gaitezke autobuses. Ella da, Iruñera be joan gaitezke autobuses, Puro da matar. un poco matada dirako 3 ordu, no? No, Bai. 2 ordu. 2 ordu? Pierdo. Hain urbil dau? Tu, Busez bai. pues Bai, guazen lau ordu Iruñera. bi ordu Lau eta ordu da pico. Zaragoza, Eh? Lau ordu da Zaragoza, Bilbotik. Tío, pues sí, hemendik Donostira zen bada ordu eta Ordu piko. eta 25. Pues tío, pues Buses. 40 minutu gehiago eta hacemos visitita arkakuso. Ez zait irutzen ni... Bueno, bai. Hasta gure honetan. No. Nisi dut. Honetan, urrengoan, no? Urrengo asteburuan. Ni eres... Tío. Bueno, pues Que egiten dugu. Gasteizen nengo nahi, no duzu No, es que... Martín, atera janda. Bueno, Martín, atera janda. se va daramago, por cierto. Ez dakit. Bukatzear. 56 minutu. Egiten dut nirea eta... Bai, zure, vale, zure atara eta bukatzen du. Bai. No, baina, Ni atik, osea... 24 daukagu kontzertu bat. Amore bietan. Lo del BBK herrian. Bueno, nahi bat duzu Ez oian. nokan apuntauta. Bueno, si hasten dira, uste dut, bihar hasten dara. Bihar urrengo larun batan eta urrengoan. Osa dira, 3 larun bat Ah, bueno. jarraian. Bai, egon gaitezke hori edo igande batean. Nigatik ondo, Nikatik be. Osa, zuzara... Bai. esan nahi salduzun, eta Eta gun modatzen gara. joan gaitezke. Eta abisatu Ne- beharko diogu beharkakus hori, bueno, bai, porque agian berak ezin du. Hau maketorako es importante berai jakitea. Bai. Bai. Ni 24ko eta 31ko asteburutan ondo. Vale, pues Ondoko. 24an saiatu gaitezke, plan, rollo... No, 24 da, Bueno, pues rollo asteburu horretan, 25ean joateko, igandea.
De hecho, apuntatuko dut nik da. 25, bai, aldut. Arkakuso. Presuponiendo ya. Vale. Hau bukatuztean, vale. Atal bat dekogu. Bai. Vale. Atala da txikitsua, Osa, da apur bat... Iruditzen zait ideala. Aukeratu behar duzue, nik irakurriko dut zeo zer, eta zuek aukeratu behar duzue bi aukeren artean. Eta izango dira 4 edo 5, oza, ez dira esango asko, bale? Orduan, nahi baduzue bakoitzean pentsatu. Vale. Jokatu zuek be eta iruzkinetan ipini. Vale. Nik irakurriko dizuet kanta bat. Vale. Kanta baten, letra baten zatia. Vale. Irakurri, ez dut kantatuko porque pista izan daiteke. Vale. Eta gainera, beharrezkoa bada, errimak badaude kenduko ditut. Edo norbait moldatuko gutapur bat ez izatekoa. Zergatik, ze bat, dira batzuk kantak euskaraz direnak originalki, eta beste batzuk ingeles ez, beste hizkuntza tamaina ingeles ez dira besteak. Vale? Eta zuek aukeratu... Martin, bueno, YouTubeen bai erakutsi aldira. Uste dut. Stinky Fit, Martin. Bueno, Jarraitu dezaket. bai, supongo. Irakurriko dizut kanta baten letra, eta zuek asmatu behar duzue, ia den. Dispertsio politikoari buruzko kanta bat, plan presoa, no seke Jon Barnaiz nuko zen... Sarri. Bai, edo distantziazko erlazio bati buruzko kanta. En plan, Hostia, totxo, One Love. Vale. Bai, bale? Ok. Vale. Bale? Vale. Sillak. Let's go. Ulertu duzu, no? Bai. ¡Ay, qué bueno! Claro, es que ven hiru pertsona dakigun koreanez. Sillak. Sillak. Osa, Gonzalo urte batez korean eta ez dakizu zer den sillak. Osa, Baina, Gure imaginarioan da, así baino. Ben, tipo, así daitezke. baina prigi. Así daitez. Pero... Sillak da así. Claro, En plan, claro. comenzar. Ja, ez. Osa, Vale, badakizkit hiru hitz bakarrik, hori da uno. vale. Porque era para empezar a hacer pulses. Hasiko naiz lehenengoarekin, bale? Venga. Bihar ere, hemen izango nauzu, eta distantzia ez da muga izango, gure artekoa hausteko. Amor. Bai. Romántico. Da one love total. 100%. Bai? Bai. Es que, a ver, egia da sartu duzula mugak. Bai. Acá, mugak. There is no Bost. distance. Bai. Wow. Bai, love. Kanta ditzen da 758 kilometro. No. Lor taldearena eta euskaraz da. Bale? No. F, chicos. Bai, casi. No sé, Valladoliden. Pues ez dakit. Zazpiron esan Es que egia da... 758 kilometro Es que- Oye, esan daiteke Valladolid igual, Hemen izango Es que egia da mugena izan da como... Baina... Martin diatu nau. Martin erarroa. Ni beti Vale. loba ikusten dut. Osa, dituzu, galtzerdiak apurtuta. Apurtuta donde? Dituzu galtzerdiak fatal, en plan... Non? En plan, recién salido Ez de... dut ikusten non dagoen apurtuta. No, dago como dentsitate gutxire. No, dago apurtuta. Bueno, Apurtuta de urrengoa. Bai. Begietara edo aurpegira begiratzean, hitz egin gabe, ulertzen zaitu. Bai, no? En plan, berriz ere amodiozko... Ni bai, hau, ja por... Tipo, izan behar da, bana... Jarraituko dut. Lobe. Ah, vale, quedó parte bi, venga. Ez que ez gogoratzen itxoin, Beste kosa apuntatuta? Ez que kantatzen badut edo... Kantatu buruan. Zein saioz. Ta... Distantziak ezingo du gure irrifarra galditu. Nada, preso. Bai. Preso politikoak. Efectivamente. Pero eso... Malen, ¿quién se hace? Toma. Ya es que distancia... Pues lo que toca. Vale. Urrengoa. Kantu bat egingo dizut. Zu entzutean nitaz gogorarazteko. Buah, vamos. Preso politiko instant... Ez dago bigarren parterik. Preso politiko. Zait, baina... Me acabo de en plan... Baina eruditzen du baita,
tipo hau trampa dela. Es que uste dela... Ya va tocando Amodiozko, ¿no? Claro. Baina, es que da, como... Pentsa tu letra. Presoak kartxelan entzun dezakete musika? Pregunt. Pues bai. Baina, jarri dezakete en plan... Alexa, ponme Es. Nicki Minaj. Baina MP3-ak bai ongo dira, fijo, por ejemplo. Osa, dinot, bada movida de distancia que dolakoak. Baina, karo, en plan, abeste hau entzuten nita soroituko zara, baina ezingo dute abestia entzun. Ez dakit, hau da, como... Na, amor. Horregatik nik voto por Amodiozko abesti bat dela. Ni be. Hey, Delilah, how we come in New York City. Ez dakit. Inglesez badago, ya está. Hey, Delilah, un mítico. Ingeles ez dauz preso politiko hori. Bueno. Ira ez bada. Cuidado. Claro. Vale. Urrengoa. Bi bat goaz, Herrira itzultzen nabil, Politiko. paisaia pasatuz. Politiko. Bigarra zatia. Paisaia pasatuz. Pasaia. Nire burua zu egon da. Eta zu gogoratuz. Pasaia edo No, paisaia? Paisaia. Ah. Politiko. Bai. Incluso militarra izan. Osea, herrira bueltatu. Paisaia ikusiz, dako muy abertzale de... One... Vale, kantatuko dut, vale? Se viene. Making my way downtown, running fast, Ingleses, faces, tío. space in a homeland. Ingleses, tío. Tú, a thousand miles, and I miss you. Ah, bai. And I need you, Tu. and now I wonder. Azkena, vale? Bibi, Final Chap, Martin. Jarri zure neurona guztiak prest. Beti dekot prest. Dale. Hotz amaigabe bat, gaua baino luzea. Eta urteak edo lustroak egun baino gehiago. Osa, urte gehiago egunak baino. Euskaldunek ez lukete lustro itzerabiliko. Gogoratu nik esan ditudan erregelak. Ja, kentze ditula herrimak eta holan. Egin duzu... Eta izan daiteke gaztelaniaz egotea olako zerbait. Lustro, nola biltzen du lustro. Por ahí. Gazteleraz. Claro. A ver, bote herriro? Hotz amaigabe bat baino gogorrago. Eta urteak edo denbora tarte luzea egunak baino gehiago. Ez baduzue asmatzen bigarren zatia ingo dut eta ja asmatuko duzue. Bai, bat bigarren zatia, porekin... A ver, es que da super subjetivo. Egin zuen, hori horregatik esan dut. Egin zinen zuen apostu eta ni bigarren zatia esango dut. Vale? Es que hotz amaigabea da como muy romántico de... El frío de mi corazón. Claro, ni hori Amodiozkoa buratu zait, baina egia da... Zan daitekela... Pues, modo metaforiko bate... Batek esan behar du bestea, Osea, batek irabazi behar du. Vale. Batek irabazi behar du. Amarduen bat, que se pardu bat. Ni... Zuzen nahi duzu, Josu. Es que ayer esan du gazteleraz dala. Bai. Edo ez. Bai. Gaztelez esan daiteke. Ba, venga, esango dut Amodiozkoa dala. Ni... politiko. Eta nahi esan bigarren zatia. Hotz amaigabe bat baino latzago, eta urteak egun baino gehiago. 574, oe utz, samina, zabaltzen. Let's go! Ertzainek, 574. Ba, bueno. Hau izan da guztia, lagunok. Apur bat ez atal xumea, ez? Xumea. Baina entretenitua? Xumea, ai, me encanta Bai, esan da como gracioso. Tu gertatu zitzaidan... Pentsatza, konturatza, horrelako... Ideia ona da, baina ez da hain ideia ona hain beste prestatzeko, sabes? Osa, ni etorri naizenan ona, banekizkien euskarazko batzuk zein erabili eta gazterazko batzuk zein, baina gero me quedau zinta
Azkar pentsatu behar izan dut, Guapo, baina ondo geratu zaitu. Guapo gonda. Egin duzu, guk baino lan gehiago azken bide Zazpi moraletan. urtetan. Ere. Making my way downtown, running. Ez hori da lehenengo gazatia egin nuen. Ba, bueno, Esto vale pa TikTok. hau, nor da aquí. Es que, como ha enseñado los pies, ha cortado mucho. No, edo, Es bebai que TikTokerak era... TikTok da hain flip-flop, osea, igo nuen be... No, baina adibidez, haterrarena, hasiera Martin barra egiten 2 minutu segidan. Ba, hori gustatu zait. Niri bebai. Me gustatu zait. Bueno, da cosas de TikTok. Oraindik ez dut ulertzen oso ondo algoritmoa. Ja. Tio, esaten duzu, la lolita, tiki, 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 tiki. Egia da, ikusi duela... en la cara y la mano en la teta que da Ikusi duela como... Ikusi dut como las penalizaciones de TikTok. Igo nuelako be el meme de romería TikTokera. Igo nuen lehengo aldiz, baina aztu zitzaidan hashtagak ipintea. Orduan, borratu nuen bideoa. Eta igo zenuen berriro. Eta ego nuen berriro. Grave error! Penalización histórica. Hori egiten guzu Shadowban. TikTok, te vamos. Berriz ere ego nuen bideo bera. Zeratik? 0 visitas, en plan, izan ditugu 50 visita. 50 visita en TikTok, osea, hori da, nada, ni un céntimo. Baina zeratik? Ba, ez dakit, osea, egiten du, como, borratzen badituzu bideoak edo igotzen badituzu bideo gehiegi denbora gutxean rollo, bi TikTok 5 minututan, ez dizu No, baina, adibidez, ematen como la misma visibilidad. Nire esan zidaten Txo, que qué locura. Ez zergatik. Prime de visibilidad TikToken da post TikTok igotzea egunero sakabanatuta. Me sakaban, claro, es que nik igo Plan, nituen bat goizean, bi- bat eguerdian, bat gauean, bi sabes? bideo, 5 minututan, Segidan eske oso... bigarrena fatam, es que izan da gure TikTok itxarrena, eta hori que el meme da gracioso porque Instagramen está yendo, vamos, Ya, bai, flying free. Instagramen da pasaba, eta gero nabaritzen da pilo bat, egoten bazara rollo, aste bat edo bi aste TikTok bat igo bari, Itzultzea gogorra da, ez dizute visibilitate bera emoten. Ja, zagon bargara intenso ez. Egon bar naiz, intenso. Bai. Bai. En plan... Lan egin dezakezue. Gonbidatzen zaituzte lan pizkete egitera. Ni gonbitea Ukatzen du. aldatzeko dut. Lan rollo TikToken bat hartu dezakezu en plan de... Bueno, Porque hau izan da maketo, eskerrik asko guztioi. Lander esaten... Se barregarria el de EH Bildu dira judutrak. Buah, ze ona, egin behar duzu TikToka, Josu. Egin zu, cabrón. Egin zu. Gainera hori ziren 2 Ez zuen minutu, arrakasta izango. 2 minutu de pura traducción a mano, da lo peor del mundo. Ah, bueno, sé más. Eskerrik asko podcast hau ikustagatik. Eta Venga, hori. bat nik egitatuko dut. A ver, Lander, ezagutzen zaitugu, tío. Osea, esatu duzuna ez zer egingo duzula, ez duzu inoiz egiten, oraindik itxo egiten gauz los blogs de Corea que ibas a hacer, en plan... Ititut orain, un blog de korean en Santutxo. Ez. Orduan, Sí, ja. eskerrik asko ikustagatik gaurko maketoa. Espero dugu hurrengo maketoa gonbidatu batekin izatea. Mesedes? Gustatuko Mesedes, litzateke. etor? Hori da. Aunque, bueno, gaur izan dugu al León 14. Al León amalugarren etorri da. Bai. Peio reparatzen. Zuk, esan dizuk. Ah, bueno. Zuk esenik, Leon zela. Nik ikusi du ez dakit. Gurutzatu zara bera. Gurutzatu naiz León amalugarrenarekin. Vale, claro. Leoia. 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 Bari, agur. Etorren arte.